datorren geltokian, euskara, laborantza edo nekazaritza eta auzolana elkartzen dituen proiektu bat ezagutuko dugu. Herrigora, egitasmoa herrigoraren bidez, herribera eta agerra gora eramateko egitasmoa. Hau ilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Ba argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiaren familiari. Guztioi! Bueno, eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia 100% berdea eta gure lurraldean eragina duena. Argia eta gasa, Mari Tomasa. Eta ze izango da hurrengoa? Oraindik ez dakigu, baina dagoeneko pentsatzen ari gara. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Sarraskia amaitzeko proposamenari entzungor egin dio Israelek eta Gaza bonbardatzen jarraitu du gauean. Goizaldeko ordu txikietan gainera Rafako pasabidearen gaineko kontrola bereganatu du. Ondorioz bi itxi egin behar izan dute Gazara elikagaiak eta botikak sartzeko zabalik zegoen pasabide bakarra. Egiptoko iturriek Al Jazeera telebista kateari azaldu diotenez, Israelgo armadako tankeak daude pasabidetik 200 metrora, bidea bera erabat oztopatuz. Rafa hiriaren erdigunetik oso gertu dago pasabidea. Hala, zenbait komunikabideren arabera, hiria lurrez inbaditzeko lehen urratsa izan liteke pasabidea itxi izan. Iragan ostiralean preso bat hilik topatu zuten Basauriko espetxean. Naiz.eu satariaren arabera presoa espetxeko erizaindegian zegoen eta suizidioaren aurkako protokoloa ezarria zioten, bere buruaz beste egiten saiatu baitzen behin baino gehiagotan, goizeko 8:00 topatu zuten hilotz gaindosi baten zantzuekin. Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politika sailak adierazi duenez orain autopsia egiten ari zaizkio gorpuari, baina ez dute atzeman indarkeria zantzurik. Hala ere, Jaurlaritzak argudiatu du ez duela heriotzen berri ematen. Otxandategiko eremua hustu du ertzaintzak astearte goiz eguerdi honetan, bertan dauden ekintzaileek eserialdia egin dute resistentzia baketsua egin nahian, baina banan kanporatu eta identifikatu ditu poliziak, atxilotu bat ere eta zenbait zauritu ere izan dira. Ipar Euskal Herriko mugimendu feministak mobilizazioa egin du Donibane Eloizunen joan den ostiralean gertatu zen hilketa matxista salatzeko. Aski da eraso matxistarik ez autodefentsa feminista lelopean egin dute protesta eta manifestazioa egin dute hildako emakumearen gorpua aurkitu zuten Paris hoteleraino. Baionako prokuradoreak egin dituen adierazpenak gaitzetsi dituzte eta Frantziako justiziaren erantzukizuna nabarmendu. Hona gaurko efemeridea, 1981 maiatzaren 7 Irlanda iparraldean 100.000 lagunetik gora batu ziren Bobby Sands Irako militantearen hiletan. Bobby Sands has died after 66 days of hunger strike. The bravest and best. Our hero lies sleeping in a green Irish grave. We will always remember the life. We have asked for the rights and human dignity of our prisoners. He fought for his country and died for her cause. Against British invaders he hated their laws. From the dawning of freedom from slavery's chain, he gave his young life and did not die in vain. No, we haven't forgotten the year 81. On the first day of March, the hunger strike had begun. Bobby Sands and 9 comrades had fought for their rights. To set Ireland free, they gave up their lives. To your memory, dear Bobby, who died on that day.
And to all your brave comrades of the bold IRA, who fought for their country and died for their land. To your memory, dear Bobby, only we can understand. Arratsaldeon guztioi, milioika euro balio duen proiektu urbanistiko bat geldiarazteko eta Otxandegi herri lurra izandeko egitasmoa agroekologikoa martxan jartzeko asmoz, Otxandategi, Dorretxea eta haren lursaiak okupatu zituzten 2022an, 2 urte beranduago utxarazte saiakera bi egin dituzte epaitegien aginduz, baina ertzaintzaren baliabide nahikorik ez zituztela esanez, birritan atzeratu zuten ustuketa azaroan eta baita apirilan ere. Gaurkoan ordea izugarrizko baliabideekin agertu da ertzaintza eta goizean goizetik aritu da ingurua desalojatzen. Erregai fosilekiko menpekotasunari buruzko jardunaldiak antolatu dituzte maiatzerako Bilbon, 4 solasaldiko egitaraua osatu dute ekologistak Martxanek, Greenpeacek, Jauzi Ekosozialak, Meatzaldea Bizirikek, Euskalgune Ekosozialistak eta Sukar Horiak elkarlanean ekinaldiaz mintzatzeko gurean dugu Lorea Flores Greenpeaceko bozeramailea. Kaixo Lorea? Arratsaldeon. Erregai fosilekiko menpekotasun energetikoari buruz hausnartzeko eta ari nola aurre egin dakiokeen pentsatzeko, lausaioko eztabaida zikloa antolatu duzu Euskal Herriko zenbait elkarte ekologistak Bilbon. Zein da Euskal Herrian erregai fosilekiko dugun egoera? Konta eguzu? Hain zuzen ere dugun dependentzia ikaragarrizkoa da, ez? Gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan batez ere kontsumitzen den energia berriztagarria 8% baino ez da, eta Nafarroara joaten bagara pixka gehiago, ez? Eta egia da azken aldean transizio energetikoa haunitz eztabaidan dagoela, batez ere berriztagarriak nola ezartzen diren, horrek batez ere ari da sortzen eztabaida handia, baina guk ikusten dugu ere erronka handienetako bat badela nola desengantzatzen garen erregai fosil hauetatik, ez? Gaurkoz behintzat, bai Nafarroan eta bai Euskal Autonomia Erkidegoan 80% baino gehiago suposatzen dutenean. Zer dela eta diozue menpeko garela? Hori gure energia konsumoa edo energia sistemaren oinarrian edo gehiengoa erregai fosil horietan oinarritua dago, ez? Orduan hori menpekotasun izugarria dugu, kanpotik ezin dugu antzi, Euskal Herrian ez du ez petroleo edo gasa ikertzen saiatzen ari zira, baina behintzat ez dira lehen gai batzuk hein handi batean gure lurraldetik erauzten ditugunak, ez? Hirugarren herrialdetatik ekartzen ditugu 3. herrialde horietan, ez? Normalean hego globalean sortzen dituzten gatazkak sortuta, honat ekartzen ditugu, eta hori gure konsumo energetikoaren 100% agitza handi bat suposatzen dute, eta hori energetikoki ez, baina baita ere aztertuko ditugu bertze alor batzuk, eta adibidez enplegua, ez? Izan ere hemen ditugun energetika handi horiek, Petronor, Baia Bizkaia eta abarrek ere enplegu haunitz sortzen dituzte, ez? Orduan badaukagu erregai hauekiko menpekotasun handia eta ikusi behar dugu, ez? Nola erronka honeri aurre egiten diogun datozen urteetan.
Programari begira, aipatu duzu Petronor, laster helduko diogu Petronorri. Maiatzaren 2an egin zenuten lehenengo saioa erregai fosilekiko menpekotasuna enpresak eta beraien trampak izenburupean. Konta iguzu zer jorratu zenuten eta nolako feedbacka izan du saio honek? Bai, hor etorri ziren alde batetik izan genuen Paco del Pozo, Greenpeaceko ordezkaria, eta bera batez ere solastu zen erregai fosil hauekiko ez modu orokorrean ez bakarrik Euskal Herrian daukagun dependentzia ez, eta holako metafora bat egiten zuen, konparatzen zuen erregai fosilak, hori ez, Trainspotting pelikula adibide hartuta, drogazale batek drogekiko izan dezaken menpekotasunarekin ez, eta nola horra aipatzen zuen ez, nahiz eta Repsolen ekintzaren edo aktibitatearen zati handi batez, erregai fosilak izan, gero bere web horrira joan eta normalean jartzen duten lehen informazioa egiten duten energia berriztagarrien inguruko aktibitatearen berri ematen dute ez, baina hori 1% baino gutxiagoa da, eta bitartean jaitxun 99% erregai fosiletan oinarritzen da. Gero izan genuen ere Maria Jesus, herriarteko kidea, eta honek aipatzen zigun, batez ere solastu zigun, enpresa handi hauek, Repsol, Iberdrola eta antzekoek, Hego Ameriketan eta Afrikan dituzten proiektuen inguruan, eta horre ematen diren bai ingurumen inpaktuak, baina baita gizarte eskubideen urraketak, ez hori dena kontatu zigun, eta azkenik izan genuen Marina, ekologista zen akzioneko hori baita ere energia gaien ordezkaria, eta honek gehiago solastu zigun hidrogenoaz, edo nola enpresa hauek hidrogeno berdean jartzen ari diren beraien itxaropena edo etorkizuna, baina ikusten genuen nola hidrogeno hau nahiz eta deskarbonizazio zaila duten arlo edo sektore batzuetako nola baiteko irtenbidea izan daiteken ez behintzat enpresa hauek planteatzen ari diren bezala. Ez gehiago iduridu hidrogenoaren irtenbide hau planteatzen dutela beraien ohiko ekintzakin jarraitu ahal izateko, eta ez hainbertze bata bertzarengatik ordezkatzen, edo guk uste duguna ez benetan egin behar dena erregai fosilak alde batera utzi, baina baita energia nora erabiltzen dugun eta eredu osoaren transformazio bat egin behar dela. Euskal Herriaz gain orduan, esan genezake nazioartean ere jorratu zenutela gaia. Esan dugu aurretik ere galdetu dizut, nolako feedbacka izan zuen aurkezpen honek? Egia erran agitz konten gelditu ginen, ze batzuetan olako gaiak ez dira hain interesgarri, guk uste dugu baiez, baina gero egitan hitzaldietara batzuetan asistentzia ez da hain handia izaten, eta gainera hori zeuden antzeko bertze solasaldi batzuk ere, baina aretoa nahiko beterik zegoen, partaide desente izan ziren, eta gainera eztabaida interesgarria sortu zen ere bertan zeudenen aldetik, eta uste dugu azken finean holako eztabaida garrantzitsuak direla ez denen artean adostasunak bilatu, eta erronka honeri nola erantzun batera pentsatzeko. Aurrera begira, lehen aipatu dugu Petronor esaterako. Hilaren 9 egingo den bigarren saio hontan Petronor Euskal Herriko petroliogintza enpresarik handienari buruz jardungo duzue. Zer du berezi enpresa honek, konta eguzu? Lehen aipatu duan bezala, ez, Petronor Repsolen filial bat da, eta beraz Repsol mundu mailan enpresa kutsakorrenetako bat da, eta Petronor zehazki Euskal Autonomia Erkidegoan enpresa kutsatzaien artean dago ez, eta beraz aldaketa klimatikoaren antzinean arrisku handiena, eta transizio energetikoari dagokiola izan daiteke oztopo handi bat ere bai, ez, beraz enpresa garrantzi berezia daukana Euskal Herrian transizio energetikoa egiteko, ez, eta hori gaineratuta daudela hor hainbat lanpostu, ez, eta hori ezin dugu ahantziz transizio energetiko bat behar dugu, baina hau justo izan behar du,
eta beraz, olako sektoreetan lanean ari diren persona guzti horiek ere kontutan hartu behar ditugu, eta horretarako transizio plan bat planteatu behar da enpresa honen mailan denborarekin, ez, eta transizio hori modu egokian eramateko, ez, eta ez batean aktibitate hori batean itxi, ez, eta bueno, ez, azkenean badakigu, ez, normalean kaltetuak zein izanen diren segure aski Petronor eta Repsolek ez ditu olako galerak izaten, eta ez, alderik okerrena pairatuko luketena langileak eta bueno, zonalde horretako jendea izanen zen. Langile eta bueno, hori. Bai, esan. Ez hori, solastu behar nuen, hitzaldira etorriko direla Sara Ibañez, dela mehatzaldea bizirikeko kide bat eta medikua, ez, aspaldidanik dagoela zonalde horretan lanean, ez, enpresa honek egiten dituenen kontra, eta gero bertzetik Aitor Urresti, ez, Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaile bat ere, aipatuko dizkigunak, ez, Petronorrek dituen hainbat proiektu, eta bueno, etorkizunera begira ze gauza ikus ditzakegu. Adituak izango direla orduan. Adituak ere badira, ELA eta LAB sindikatuetako ordezkariak, langileak aipatu ditugu, izan ere, 3. saioan langile hitz egingo bai duzue, energia trantsizioaren aurrean langileok izango dugun etorkizuna izango duzue ardatz. Nolako etorkizuna datorkigu langileoi energia trantsizioaren aurrean zure ustez? Hori da, ez, dependitu dezake nola estengaren planifikatzen modu zintzo batean gaiari behar bezala heltzen baldin bazaio, transizio ordenatu eta justu bat egin daiteke, eta hori, edo enpresa bera transformatu, edo bertzela enpresa hori itxi behar baldin bagian formakuntza planen bidez eta langile horiei laguntzen altzaile, bertze lanpostu batzuk bilatzen, argi dago transizioa planifikatzen ez bada, eragina okerragoa izan daiteke honen adibide bat. Eta, bueno, ez, kaso argi bat izan daiteke, mekanerren kasua, ez da gizuen, olako enpresa bat, Bizkaian itxi nahi dena, eta bertako langileak lan egiten ari dira sindikatu eta ekologistekin batera, planteatzeko transizio honetan, ez, aktibitatearen eraldaketa bat egiten, enpresa itxi eta itxi ez dezan jarraitu, eta bertze bat mota batetako aktibitate batekin bertako langileak bertan lanean jarraitu ahal izan dezaten, ez? Legeak aldatzen ari dira, gero eta muga gehiago daude, CO2 xuriak direla eta bueno, ez? Guk uste dugu modu batean edo bertzean Petronorren aktibitatea lehen edo berandoago bukatuko dela, eta hori langileek inpaktu okerrenak jasan ez dezaten, hau lehenagotik planifikatzen alda eta ikusi ze aukerak dauden. Enpresez gain, langilez gain, badira beste batzuk trantsizio hau planifikatu dezaketenak, eta horiek politikariak dira. 4. saioan emango diozu amaiera jardunaldiei, eta bertan izango dira alderdi ezberdinetako politikariak, ezta? Bai, hori da, ez, ikusten dugu aldaketak egiteko, haunitzetan enpresak oztopoak jartzen dituztela, ez, azken finean, beraien irabazi edo interes ekonomikoen aurka doazte haunitzetan neurri hauek, orduan beraien mugitzea zaila da, beraz behar dugu mobilizazio soziala, eta hor barnean sartuko genituzke langileak, eta normalean mobilizazio sozialaren bidez lortzen dugu, ez, politikari hauetan eragina izatea, ez, eta alde horretik, interesatzen zitzaigun ere, ordezkari hauen ikuspuntua, bereziki berriki onartu den Euskal Autonomia Erkidegoko aldaketa klimatikoaren legeari lotuta, ez, ikusteko baldegi honek, ez, benetan erronka handia suposatuko dituen, benetan neurri zehatzak ekarriko dituen, eta ez, ze aukera dago hortik aldaketak bultzatzeko. Ez, eta enpresei, edo behartu edo laguntzeko, ez, transizio honetan. Erronkandiak ditugu aurrean zalantzarik gabe, eta ziur gainera saio hauek oso interesgarriak izango direla gai hauek jorratzeko. Erregai fosilekiko menpekotasunari buruzko jardunaldien berri gehiagoren zain, agurtuko zaitugu Lorea Flores, Greenpeaceko bozeramailea. Mila esker. Mila esker zuri ere bai.
Jardunaldiak atzean utzita EHU eta baita NUPera, izan ere EHUko kampus nagusitan eta baita NUPekoan Palestinaren aldeko kanpaldiak egin dira astelehenetik munduan barrena unibertsitateetan izandako mobilizazio jarraipen emanez. Nafarroko Unibertsitate Publikoan 40 bat lagunek pasaute kanpin dendetan astelehenetik astearterako gaua. Irune Errejano lankideak esan digunez, pantaiaren beste aldean dugu Irune Errejano. Palestinaren aldeko akanpadak egin dituzte Hego Euskal Herriko hainbat unibertsitatetan, hala nola Gasteizen, Iruñan, Ibaetan edo Leioan, atzo hasi ziren arratsaldean dendak muntatzen eta hainbat gauza egin zituzten, adibidez bertsoak, afariak eta jokoak, eta gaur erabakiko dute ea akanpatzen jarraituko duten edo ez. Kanpin dendek Hego Euskal Herriko Unibertsitate Publikoetako 4 kampusak hartu dituzte Palestinaren aldeko aldarriekin. Mundu mailan egindako mobilizazioen lekukoa hartu dute Euskal Herriko ikasle abertzaleek deitutako kanpaldiekin. Ikama ikasle mugimenduak, Ernaik eta Lab sindikatuak ere bat egin dute deialdiekin. Ibaeta, Leioa, Gasteiz eta Nafarroako Unibertsitate Publikoaren kampusetan kanpatuz. Israelek Gazan burutzen ari duen genozidioaren aurkako protesta da kanpaldien aldarri nagusia. Unibertsitateek eta bestelako erakundeek Israelgo estatuarekin dituzten harremanak ere salatu nahi izan dituzte, bertan bera gera ditzaten aldarrikatuz. Zentzu berean, Students for Gaza lelopean munduan zehar mobilizatu diren ikasleekin elkartasuna adierazi nahi izan dute. Amerikako estatu batuetan batez ere jasan izan duten errepresioa salatuz. Kanpaldia asteartean bukatzea aurreikusten bazen ere, mobilizazioak luzatzea erabaki dute ikasleek. Israelek Palestinaren aurka burutzen ari duen sarraskia salatzeko helburuarekin. Aldarrikapenekin segiz, Txagorritxuko larrialdietako langileek protesta egin dute arreta segurua eta kalitatezkoa eskatzeko. Txagorritxuko larrialdien egoera kaskarra salatzeko manifestazioa burutu dute zerbitzuaren langileek. Salatu dutenez, pazienteak artatzeko pertsonal nahikoa ez dago. Santiago eta Txagorritxuko zerbitzuak instalazio bakarretan bateratu zirenetik, egoera okerrera egin duela baieztatu dute ere. Ailegatzen diren paziente kritikoei arreta emateko baliabideak falta direla salatuz. Larrialdia oso leku zaila eta arriskutsua, eta orduan ezin gara heltzen gure lana ondo egiteko. Eta ez dakigu zer egin, ez dugu jenderik, ez dugu pertsonalik, ez dugu erizainik, ez dugu medikurik. Urtarrilean eguneroko mobilizazioekin hasi ziren, baino azaldu dutenez, zuzendaritzak ez du langile gehiago kontratatzeko asmorik erakutsi. Ekainean egoera okerrera egingo duela ohartarazi dute ere. Santiagotik ailegatutako erizainek kontratua bukatuko baitute, berritzeko aukerarik gabe. Gauzak horrela plantilla handitzea aldarrikatu dute. Zentzu berean, larrialdietara joan baino lehen pazienteak artatzeko lehen arretaren baliabideak indartzea eskatu dute ere.
Joan den ostiralean hilda agertu zen preso bat Basauriko kartzelan, naiz.eu satariaren arabera presoa espetxeko erizaindegian zegoen eta suizidioaren aurkako protokoloa ezarria zioten, bere buruaz beste egiten saiatu baitzen behin baino gehiagotan. Nafarroan EH Bilduren abstentzioak etaren atentatuak gaitzesteko testua baliogabetu du, entzun politikarien hitzak. EH Bilduren abstentzioak Tomas Caballeroren hilketa gaitzesteko adierazpen batek Nafarroako parlamentuan aurrera egitea galarazi du. Nafarroako parlamentuko alderdi guztiek EH Bilduk izan ezik, UPNek aurkeztutako adierazpen instituzional bat babestu dute astelehen honetan, Tomas Caballero Iruñeko zinegotzi erregionalistaren hilketa gaitzesteko, etak 26 urte bete dituen egunean. Nafarroako parlamentuko mailan eta bozeramaileen batzordean eztabaidatutako adierazpenak ez du aurrera egin. EH Bildu abstenitu egin baita eta horrelako testuek aho batez onartu behar baitira. UPNren ekimenak, foru legegileak, etaren atentatu terrorista guztiak gaitzestea eskatu zuen, eta bereziki Tomas Caballero UPNek Iruñeko udalean duen bozeramailearen hilketa. UPNek Nafarroako parlamentuan duen bozeramaile Javier Esparzak EH Bildu kritikatu du. Euskal Herria Bildu pues ha hecho lo de siempre y se ha abstenido, desgraciadamente. Yo creo que hoy vamos a ver después en el responso que habrá en el cementerio. Veremos a Sirón en el cementerio, pero es incapaz de condenar el terrorismo. Es incapaz de condenar el asesinato de Tomás Caballero. Laura Aznalek EH Bilduko bozeramaileak haien postura azaldu du. Nos posicionamos claramente leyendo nuestro propio texto, nuestro compromiso en favor de la paz, de la reconciliación, ampliando derechos y libertades es incuestionable, conocido por todo el mundo. Vamos a seguir trabajando por la verdad, justicia y reparación de todas las víctimas, expresando nuestro reconocimiento a todas ellas, también a las víctimas de ETA y también, como no, a Tomás Caballero. Beraz, EH Bilduren abstentzioak Tomas Caballeroren eta etaren hilketak gaitzesteko testua deuseztatu du. Memoria historikoari dagokionez badugu berririk Iruñean, ezta Irune? Erorien eraiztearen aldeko elkarteen ordezkariak gaur Joseba Siron alkatearekin bildu dira eta bilera horretan 26 elkarte horien adierazpenak aurkeztu dituzte. Momentu berdinean udaletxearen aintzinean bildu dira beste kide batzuk eta Koldo Amatria horretako kide batek esan digunez, datorren larun batean eginen dute ekitaldi bat erorien monumentua eraiztearen alde eta bertan 3700 pertsona horien izena-bizenak lehen aldiz emanen dituzte. Erorien eraiztearen aldeko elkarten ordezkariak Joseba Siron alkatearekin bildu dira gaur. Bilera horretan 26 elkarteen adierazpena aurkezteaz gain, aurre ikusten duten aukera bakarra dela eraildako pertsonen, errepresaliatuen eta haien familien memoria etengabe humilatzen duen eraikina eraistea. Bilera bitartean elkarteko beste kide batzuk udaletxearen aitzinean bildu dira besteei babes adierazteko eta haien jarrera zein den argi uzteko. Koldo Amatriak elkartetik egoera azaldu du. Daramagoia denbora luze bat elkartzen ari garela instituzioekin, partiduekin, sindikatuekin eta bar. Eta ea mugitzen badut behin eta betirako asuntoarena eta betetzen bada
memoriaren legeaz, eta memoriaren legea exigitzen du monumentuak fascistak botatzea, eraitzea. Monumentuan dagoen figura bat kentzen hasi behar du udalak lanean. Bere halakotasuna eskatu dute elkartetik. Bilera batzuk egin ditu partido, gobernuarekin, parlamentoarekin eta bar, no? Eta mugitzeko eta presioa emateko eta ea mugitzen badira, mugitu behar dutenak. Datorren larun batean beste ekitaldi bat prestatu dute Gaztelu plazan eguerdiko ordu bietan. Irakurriko ditugu izen guztiak, afusilatuen edo asesinatuek edo hilketak izan ziren. 3.000 baino gehiago izenak banan irakurriko dugu. Lehen aldia izanen da, beraz izen horiek maigaineratuko dituztenak. Heldu gara amaierara, hauek izan dira momentuz jasotako albisteak. Informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarian Aizea Rosaren barau eta Asea bestiarekin agurtuko zaituztegu ongizan. Mundua larabakita dago, sistema da gaur sistemago. Mundua larabakita dago norgeiago. Norma guraso baten margo, ideak. Mundua larabakita dago, naturarik ez dago. At times must the cannonballs fly before they're